Atzo ekin zioten Urduñako hilerrian indusketak egiteari, hiriko presondegian hildako pertsonen gorpuen bila. Hainbat hilotz topatu dituzte dagoeneko. Urduñako kanposantuan gaude eta berriro ere etorri gera preso izan zirenak hemen presondegian, bertan hilobiratu bai zituzten hoiek ateratzea. 2016an atera genituen 14 eta oin etorri gera pabiloien azpian, nitxoen pabiloien azpian zeudenak ateratzea. Dagoeneko ja biztan dauzkagu 20-tik gora izango dira, eta egun hauetan hori ondo agerian utziko ditugu eta aterako ditugu. Auzolan deialdea egin dute indusketan laguntzeko eta hainbat bizilagun ari dira parte hartzen. Bai, etorri gara, pizka bat laguntzera, eta nik pentsatu dudana da, hemen daudenok, errespetu eta nahi dugu baita ere gure lana emotea hau argitzeko, bai hemen dauden enterratutat eta bai bere senideentzat. Merezi dute eta hori da proposamena.